Ariketa honetan, emoten dizkigute karratu baten 3 erpin. Grafikoan kokatuta, eta eskatzen digute kalkulatzea 4. erpina. Karratu bat izateko, erpina egon behar da justu kokatu dugun lekuan, beste 3 puntu, 3 puntuak holan izan dira, bai? Karratu izateko derrigor egon behar da hemen, hemen ipintzen badut 4. bat egiteko, edo hemen ipintzen badugu 4. bat egiteko, 3 hauekin, sortzen dira zen irudiak ez dira karratuak. Bai? Beste hau aldiz, bai? Izango zen karratu bat. Vale? Orduan, zelan egingo dugu kalkulatzeko erpin hori? Bueno, erabiliz karratuek daukaten propietate bat. Propietate horrek esaten dau, karratu baten diagonal biak koinziditzen dira, elkartzen dira, ebakitzen dira diagonal horren erdiko puntuetan. Hau da, erdiko puntu biak -6 bitik 2 bira doan zuzenkiaren erdiko puntu hori eta -2,6 xi puntura doan zuzenki horren erdiko puntua ere bardina dira. Vale? Orduan, zelan kalkulatzen dugu erdiko puntua ezagutzen ditugunean erpin biak. Bakigu, izango dela -6 gehi 2 zati 2 eta 2 gehi 2 zati 2. Bai? Zuzenki honen erdiko puntua dalako. Baina, puntu bardina izango da, bai? Beste 2 erpinekin egiten badugu, beraz, -2 gehi x zati 2 eta 6 gehi i zati 2. Bi hauek bardinak izan behar dira. Beraz, -6 gehi 2 zati 2 berdin -2 gehi x zati 2 izan behar da. Vale? Eta 2 gehi 2 zati 2 berdin 6 gehi i zati 2. Ekuazio bietan bider bi eginez, desagertzen dira izendatzaileak, eta geratzen da -4 berdin -2 gehi x. Kasu honetan, x izango da -2. Alde bietan gehi 2 eginez, desagertzen da -2, eta -4 gehi 2, -2 emoten da. Bai? Beraz, erpinaren lehenengo koordenatua -2. Eta bigarrena bardin egin esamen. Bider bi egiten badugu ekuazio honetan, geratzen da 4 berdin 6 gehi i. Ibakanduz, -2 emoten da bai. Grafikoan, hori moten zuen, ez? -2 puntua zala erpin hori. Hemen daukagoia konprobatuta.